Beletan jasotzen dana politiketara pasatzeko. Eta ponentziaren adibidea jarri dut eta jarriko dut. Alegia, orain dela, eta Ianko gaina ponentzia horretako kide bada, eta adostu genuen EAJak, EH Bilduk eta ASOek, bai, Alderdi Sozialistak, dokumentu bat, oinarri bat, bai? Eta denok geunden gustora, adostasuna lortu dugu, eta horrekin gauda, erraminta oso potente bat esku artean daukaguna sinestuta. Baina hori orain foru arau bihurtu behar da. Eta bide hori, pixkat ez dakit dagoen geldituta, ataskatuta, edo zer pasatu dira hilabeteak, ez daukagu inungo erantzunik, ez daukagu inungo informaziorik, eta foru arau hori beharrezkoa da, Batzar Nagusietara etortzera, benetan papelean adostu den hori, benetako politika bihurtzeko, eta benetan ponentzia hortan jaso diren printzipio horiek politika erreal bihurtu nahi badugu, eta hori lehenbailen egitea nahi badugu, foru arau hori Batzar Nagusietara karri behar da lehenbailen, 2025an jada, 2025an indarrean jartzeko neurri horiek, ez? Bide hori horren zai gaude ponentzia, zerga politikaren inguruan, nahiko genuke informazio gehiago eduki, eta bide hori benetan egin eta ikustea lehenbailen, bai?